O sea, danok bizi dugu, nik atzo bertan, Donostiko taberna baten, ba, betikoa, te berde bat, eta, komo, eta te bat, eta esan zian, berde, rojo, negro, baina zola, ja, asarre. Berdea, pero primavera o dorao, eta, nixe gula entzun, eta primaverako jarri azu, eta baina ikusti ditzen joan jaton, ozea, bueno, nahi ja, garai batean olako ekin asarratu genitzen, ja, nahi zasarratzen. Eh? Bestea beste pentsatzen dut, emakume hori seguraski berez desagradable utxe izango da. Eta esan nahi dut, barra batean egoteko simpatia pixkat behar dela. Baita, igual euskara gorrotu duzu, edo molestatu iteizu, edo nahi ezuna. Baina, bueno, hori, simpatiarekin ere egin dezakezu goza berdina. Osa, egon nahi ezke teknika diferentea, edo, bueno, ez da ite edo esatea, bueno, bazukintzazu euskara. Ez talen esaten izuna, elebitasuna da, iazu gazteleraz, ez dut gaizki hartuko. Zuke hartu iazu, no? Esta, esan nahi. Konversazio batzuk ez da behar hizkuntza zehutzea, da te berde bat hartzeko ez da egingo problema. Orduan ikustet elebitasun horren bila jun behar garela. Eta horrek eskatzen dizu, ba, lehenengo hitza euskeraz eta bigarren ere bai. Bueno, hori honek balio du konversazio hipersimpletarako. Ni beti lehen hitza euskeraz egingo nuke. Eta uste dut beste personak esan behar duela, eske ez dakit eta egia zu mesede. Ni de hecho bi hizkuntza dakizkit. Osea, nik ez dakat problema horrekin. Baina gehiago da norbeak guk sinistea eta danu pasatzi zaigu sinistea. Ostra. Gure eskubidea da eta gu euskalduna gara eta gure hizkuntza da eta gure herrian gaude eta zertako hainbeste lotxa eta hainbeste komeri zurito bat eskatzeko. Naiz eta hor, badakizun sortuko dela zera bat. Ez? O sortu daitekela, ez da beti sortzen, eh? Sortu daitekela konfrontazio, tensio, 30 segunduko tensio hiek ez da. Bueno, hain ustetik mar dela euskara segi eta irriparrein. Eta pentsa ezala, jo, bezero hau, Gauen dios, euskaldun puta, beti igual, baina simpatika ematezu, jatorra za. Eta nahi seme etorri zat, abarkunda eskatu zaztu juntzaitxe, koakola bat eskatzea edo, eta etorri zain neharrez. Esan diolako hande hona antzena, pero nola eskaztien, no? Zanete, bortitza ere badala, oza, violentzia simbolikoa esaten den hori ez da. Ez da, gero junda esan kamarero ekilaz ditxu eta. ¿Cómo que no sabe castellano? ¿Sabe? ¿Tú sabes euskera o no? No, pero si no le decía mal, digo, ni mal ni bien. No le digas eso, ha venido llorando. ¿Sabe a junta ver hizkuntza egin gizajoa? Coca-Cola bat, eskatzea. Eta neharrez etorria Coca-Cola gabe. Eta esatez, ostra. Baina, idea da esatea, besteari edo adieraztea, izu, nik zuri euskera zain nahi zitien, Nik nahi zaitu delako nire komunitatean. Osa, nik taberna baten eta barin badau, ez dakit, Ekuadorko kamarero edo kamarera bat, nik itxema diot euskeraz, osa, ez diote egiten, ni inposatzeko esateko aizu, jazu, kanputizato, zetorkina zara, eta ni bertako zea bezala inposatzen naiz, hori ere egon ditekela, ez? Baizik esateko, nik zu tratatuko zaitut, hemengoek tratatzen ditudan modu berean, esan nahi, hizkuntza berarekin, eta nahi dut etorri zaitezen. Hai? Ez da, eta gehiago hori, eta gehiago esatea ez dugu desiatzen gaude jendeak euskara ikas dezan, da komunitate horretako izan zaitezen, ez? Hori beste etorkizun ere ez dakau gainera.